erakunde lana, ze iruditzen zaizu, izan ere, azken urteotan mugimendu handia izaten ari da, memoria historikoaren inguruan, Nafarroako gobernuari dagokionez. Hori egia da, egi borobila, eta berriro Katalunia kenduta, gero beste toki bat, baina bereziki Katalunia kenduta, hemen, eta Baskongadetan noski, hemen oso lan handia egin zuten hemengo instituzioetan, hor zeuden iaia alderdi guztiek, eskuindarrak ezik. Eta nik pentsatzen dut, alde batetik beste tokietan egin behar zen hildakoen ikerketa, lehenengo ikerketa, hemen egina zegoenez, errazago izan zuten dena martxan eta azkarrago joateko. Baina egia da hemen gauza asko, erabaki garrantzitsu asko egin dira eta egiten ari direla. Konparazioa elkarrez eta grabatzen ari garelarik, bezperako albistea da, gaurko prentsan datorrena, Ezkaba mendiko gotorlekua, memoriagun egiteko lantaldea eratu dutela. Edo berriki ikusi dugu, Intsumisoaren parkean, San Roke Karrikako espetxe zaharreko atea berreraiki dutela, atxilotze egunen inguruko beste zea bat ikusi dugu, esan haute estatua bat edo alako lan bat jarri zuten, simbolikoki urrats asko egiten ari dira. Handia zeren hiriaren historia da. Eta historia zati hori ez bada agerian jenderen aurrean izaten, bakale egiten dugu. Eta horretan dudari gabe zuk aipatu dituzunen artean, niretzat Ezkabakoa mundial izan daiteke. Hori ondo kudeatuta eta bere neurritan egina, baina izan daiteke oso simbolo gisa bakarrik ez, erekin horrek bakarrik hitz egiten du. Behar bezalako lana egiten ari da Euskal Gatazkaren inguruan? Ez, lehen aipatu dugu, denbora luze ja pasa dela transiziotik nahi, ia 50 urte, Bigarren Errepublikatik hemendik gutxira izango dugu mendiurrena, baina Euskal Gatazkaz ja pasa dira hamarkadak. Hamarkadak, zeren, izan dira bere unerik handienak, baina bereziki 80 garren hamarkadetan hor dago saltza, baina pasa dira 30 urte. 30 urte pasa ziren, Espainiako Gerra Zibila, Franco, irabazi, eta ondotik, justu gu errepublikari buruz zerbait jakin minean ginela, ikastera joan ginela korrika. 30 urte. Orduan, tarte kronologiko hori psikologikoki badirudi askor luzeagoa dela. Bata beste baino, baina ez da.